Atzo, bizimala bat txiki duen egoera zaurrean dagoen familia baten etxegabetze saiakera bat salatu nahi dugu Altsasun gertatu zen. Etxebizitza Adania enpresarena da, Nafarroan, Araban eta Madrilen alokairuzko 2500 etxebizitza babestuan baino gehiago kudeatzen duen enpresa taldea. Bere jabea Lizarraga familia da, eta Nafarrako tenedore edo kasero handiena da. Eta bera kudeatzen ditu Nafarroan 594 etxebizitza. Ezin da onartu etxegabetze gehiago egitea sakan are gutxiago babestutako etxebizitzetan. Eta are gutxiago etxegabetutako familiari beste bizileku baliabiderik eskaintzen ez zaionean. Horregatik, erne egoteko deia egiten dugu, Altsasun posible da hurrengo egunetan familia gehiago egon daitezkeela egoera honetan.